Bailazo. Bailazo. Bailazo naiz ni. Bailazo baizi. Ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txikiz bete. Auditan ere, bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo naiz ni, Bailazo gaizki. ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txikiz bete. Auditan ere, bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo askaraku. Bailazo naiz ni, Bailazo aizi. ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txikiz bete. Auditan ere, bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo naiz ni, Bailazo aizi. ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txikiz bete. Auditan ere, bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Kaixo, denoi, superbateko lagunak. Gaur zer egingo dugun zure denokin? Denetik egingo dugu, ez da txiribiton, kantuak, dantzak, humorea, pailazokeriak, txisteak. Baina nik orain prestakuntza batzuk egin beharra ditut hemen atzean. Beraz, segitu gana izuekin, agur. Etxue. Neuk ere eta txibiton ere prestakuntza txiki batzuk egin behar ditugu, Hain ondo egoten baita super baten bakizu eze pentsatu dugun. Oporretara etortzea ona, oporretara. Soiztu duzue. Lanea, ez da pentsatu ere. Gu oporretara etare gaituk. Euski hartzera. Hemen. Txiribiton, elefante. Eta hipopotamo. Hor, ezin duk amakautzi. Baina, uste duzu ez duk asurik egiten, Bat ere, txiribiton, hor ezin dela amakautzi. Zergatik? Xalduk ikusten hor txingurri badagoela. Bai, azpi hortan. Baiet, hor txingurri izugarri handi badagoela. Super txingurri bat, noski, super baten gauderiz, super txingurri bat. Bai, ez du ikusten? Nik erakutsiko ditet, ikusiko. Ze babua den, beti pikatzen du. Txibiton potolon. Ze? Gertatzen, no? Ez da txingurri badagoela? Horretzago txingurririk, Ez? Txe uste, tonto naizela? Engainatu nahi nauk, ostikoa itzultzeko. Gaiet, txingurrik aldago? Lasai. Nirri engainatzen duenik ez da mundua, lasai. Ez dit ostikorik emango. Hemen etzauk txingurririk, menaz, akabo tontokeria, txustu guabonek, ni engainatu gana, abuela. Ni pentsar! Nola? Abai, Badakik honek zer zain nahi duen, txiribiton, borroka latza gainera.
Txiribiton, hau alda zuen betiko martxa, liskarra eta negarra ezalduk dizue beste ezer egiten. Tira, lagunak esaida zuen meserez, nork abiatu ditu gaurko istilu guzti hauek? Mirri! Egi esan, ez dakit zergatik galduitu dudan ere hori... Banekien lehendik ere. Txirri! Zer? Nik esango diat egia. Zer esango didak? Txiribiton, potolontzi, melokoto justelorrek, engainatu nahi zen hau, adara jo nahi zen zidek, eta zentziak hemen txingurri bat zebilela. Txingurri bat zebilela esan di? Mirri, hori esan badik ez dik gezurrik esan. Ze, atzean ibilera izen hortan, nien eronek ere txingurri bi ikusi ditut. Haietako batek ikusi nahuenean esan dit, kaixo, pailazo, eta besteak berriz ikusi nahuenean, ongi etorri, txirri esan dit. Orduan txingurri ez, poeta izango zen. Txingurri ez. Ahara, baina begira nundu zuen oraintxe bertan txingurri bat zuen atzean. Ikusi. Ez dia bai ikusten. Ikusi. Baina zein jozoak zareten Mirrita Txiribiton. Ikusi ez, baina sentitu bai. Sentitu bai egiten du. Hemen txingurriak daudenik. Hemen ez dago txingurririk. Hemen dana txupuna dago, garbia dago, ez dago inolako. Zer Txiribiton? Hemen esaten izuen, ez dago... Zer Mirri? Hemen... Txingurrik ez zegoela, Txirri? Txirri? Zer? Zer hori, txingurrik ez zegoela, Txirri? Bai? Ja? Aizu, Txirri. Zer? Ez zaitez beldurtia izan. Naiz beldurtia. Txingurri guztien izenean etorri naiz. Bai, Baita beste aberetxoen izenean ere. bai. Zuek animalia guztioi kanta asko eskaini dizkiguzue. Eta ea horietako bat kantatzen duzuen gu denok pozteko. Txiribiton. Kantu bat? Bai, saluk enten ditu, Gontxo. Aberentzat? Kantu piloa daukagu animalitxoi eskaini eta oitako bat kantatzen egite. Zein da, famatuen horien artean. Badakit. Bai, doski! Zein da, ze kantu da hori? Pintxo kantatuko hori zen kantakarrekin? Bai. Pintxo! Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. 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 Aizu. Badakizu zer gertatzen den? Hainbeste kantu egin eta gero, Txiribiton eta Biloba, pixko bat, nekatu egin garela. Eta nekatzen garenean badakizu zer egiten dugun? Siesta koskor bat, hori bai.
Oi. Txiribiton? Ea, Bat, bi eta hiru esatean. Bat, bi eta hiru. Pintxo. Mirri eta Txiribiton. Ona ezkara lo egitera etorri, baizik eta superbateko lagunekin egotera. Beraz, Jeiki, Mirri eta Txiribiton. Mirri eta Txiribiton, Jeiki! Aizue, gauza bat egingo dugu. Hemen asko garenez, danok elkarrekin deituko ditugu. Ea esnatzen diren. Ea, Mirri eta Txiribiton, nirekin batera. Ea, bat, bi, eta hiru! Ea, ozenago, bat, bi, eta hiru! Ez dira esnatzen? Badakit zer egingo dudan. Hemen badundik iratzargailu atomiko ultrasonikoa. Orain ikusiko duzu, Bat, bi, eta hiru. Alarma! Txibiton! Alarma! Sua! Txibiton! Suhiltzaileak abisatu berriz dugu! Suhiltzaileak horreka, alarma! Suhiltzaileak abisatu berriz dugu! Ez natu dira, behipein! Suhiltzaileak ere azaldu dira! Behipein! Non da Sua! Mirri! Zago eta geldi! Mirri! Txiribiton! Geldi esan dizue! Geldi! Baina burutik eginak alzaudete! Mirri eta Txiribiton! Jakin aldaiteke Mirri zergatik zuen jarrera hori? Txirri, balaki zertatu ben? Zer? Ba, iruditu seguk, hemen, Sua zegoela alarma eta Sua zegoela iruditu seguta. Sua? Baldakizuen nun dagoen Sua? Zuen kaskoetan duzue Sua! Zuen kaskoetan! Zuek zaretelako buru beroak! Eta zergatik hori? Telebista gehiegi ikusten duzuelako Mirri eta Txiribiton. Zenbat aldiz ez dizuet nik esan ba. Telebista ikusi behar da, bai, baina neurrian. Jakin behar da pizten, baina jakin behar da itzaltzen. Badugu kantu polit bat, denok elkarrekin egingo duguna, hori erakusten duena. Telebista pizten, telebista itzaltzen. Klikla telebista! Telebista, hori ze bai! Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi España. Bera gabe ezin bizi. Primerako laguna, goikarri astuna. Divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xarxo telebista. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi España. Bera gabe ezin bizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maitxamarri irakurri. Programa honak hautatu eta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi España. Bera gabe ezin bizi. Bera gabe ezin bizi. Mirri! Bai? Kantu polita egin dugu, bat baino gehiago ere bai, eta orain garaia da jolas polit bat egiteko. Jolasa egitekoen niri, jolasek izugarri guztain zezkit. Bai, ez da? Ze jolas? Jolas polit bat guztientzat erabat atsegina izango dena. Aulki dantza egingo dugu. Aulki dantza. Txirri, Zer? eta irabazlearentzat, ze sari ongo da? Baina zergatik behar du irabazleak saria? Bai, saria behar da. Tira, irabazlearentzat izango dugu bai sari on bat. Mirri. Gauza jakina da, nork irabaziko du? Super Mirrik, Nork irabaziko du? Ja. Mirri eta Txiribiton, gerokoak ikusiko dugu nor izango den garaile. Baina oraingoz, hemen gaude 3 pertsona, hemen ditugu bi aulki eta Zuek aulki dantza. txaloka musika.
Mir. Txiribiton eta txirri eserita, Mirri zutik beraz, Mirri kanporatua. Zerbait esmatu berra dago. Ai, Semina handia dudan, izugarria izan da. Potolo horreko hainik galdetzen didak, Sekulako ostikoa eman didak hemen, sekulako ostikoa. Lesionatu egin nau, txaldegia. Mirri, begira zer dioen epaileak. Plantak egitegatik, txartela gorria. Beraz, gezurra hauen. Baina tira, gauza bat egingo dugu, Mirri eta Txiribiton. Hau izan da lehenengo aldia. Beraz, oraingoatik pasa egingo dugu eta ez dugu ontzat emango lehenengoa. Txirri, baldaki oso bat? Zer? Asko sobeto sentitzen nagoen. Ondo da. Beraz, lehenengoa zelako, txanda pasa egingo dugu, baina hemendik aurrera, Mirri eta Txiribiton, kanporatua gelditzen dena, kanporatua dago eta kitxo. Borme, entzun aldu? Ados? Hemendik aurrera kanporatua gertzen dena? Kanporatu. Kanporatu, Tira ba, musika zaukirantza! ¡No, eserina! Fumando espero al hombre que yo quiero. Mirri eserita, Txiribiton zutik, beraz, Txiribiton kanporatua! Ez dira zu esango. Aitzekirik ez, Txiribiton, izutik engoen, Mirri eta ni eserita, beraz, kanporatua. Txiribiton, lehen irabazten jakinduan bezala, orain ere galtzen ikasi berra dut, beraz, kanporatua. Txiribiton, Txiribiton, lasai. Gauza bat esango diat, oso garrantzitsua, Entzun ondo, oso garrantzitsua dugu, ondo entzun, Txiribiton, a fastidiarse. Tira, Txiribiton, kanporatua, Mirri, gu biok bakarrik. Ea ba, musika! Aulkia non da, Txiribiton, aulkia, non da? Hemen txirri, hemen txago gaulkia. Trampa egin aldu. Eskerrik asko zuen txalo beroengatik. Inbidia ditzen da hori, inbidia. Onartu beharra dago. Beraz zegoen eserita, beraz, bera garaile. Txirri. Zer? Eta zein da saria? Saria, trampa egin eta gainera. Irabaz jari, saria segokio. Saria, noski. Bai, noski. Bera izan denez garaile, berak merezi du saria. Hoize bai. Mirri, sari bikaina izango duk ba. Txiribiton. Saria! Txiribiton, jeki. Tira, jeki motel. Horrek ere sekulako inbidia hauka, Entzun. Tira, hago isilik, Txiribiton. Tira. Txiri. Zerek esan dio korbelarrian. Esan dio, berak iretzat sari ekarri ezkero, gero, biok eta hemen gauden guztiok bere kantua kantatuko dugula. Ze kantu, Txiribiton kantu inoz hori? Horixe kantatuko dugu, denok beretzat, berak Tira, saria iretzat ekartzen badu. Eta saria? Saria ikusiko duk zenolako saria, Mirri. Zenolako sari zoragarria, Mirri. Hoize sari ederra, txirri. Txirri. Zer Zer dauka honek, barruan?
ez diat esango barnean zer duen. Gauza bat bai, zabaldutakoan bihotzak irauli egingo diala. Zauden gute, irik egin gute, bat, bi eta hiru. Baina. Naskarri lakua, txexari da. Nork egin du barren? Nirri. Eroitzenak hartu bizkizuet. Ez zuen saria nahi, ara horri izan duk merezitako saria. Eta orain, zorrak zor, txiribitonen kantua. Txiribitonen kantua. Zue badakizue kantortan izan bero zue. Txiribiton, potolon. Txiribitonen kantua. Adiskide, zintzo eta leiala. Jolaserako ez da txarra, lagun oso espeziala. Gurekin batera denok txiribiton. Eta potolon, Txiribiton, Hautxo guztiek zurekin nahi dute beti egon. Txiribiton, haupak gora kampeon. Txiribiton. Leriro, eta potolon. Txiribiton, potolon. Arroa dakoan. Txibiton. Balagitxe ikusi duan oantxe superbateko leiotik. Hor kanpoan zer dagoen. Churros Arturo para el que caga duro. Bai, sí, txurrorik nahi? Baitanik ere. Ba, txurroak jan alitxateko. Ze behar den balagitxue? Dirua. Bota Xosek. Bota. Honekin ez da txurorik ere usten. Babolio, zerbait pentsatu behar asauk. Zerbait esmatu behar asauk, txirriton. Zer? Nomai? Ja. Zerbait. Txirri. Txirri dira eskatu. Hori xurrutxadu, horrek ez dik, eskerrak ez dizik ematen. Txibiton hau, bultek egina dago, ripatik egina dago, ba. Nork izan duen? Dotorian nago? Eta, honekin zer? Txiribiton, hosti! Alkate uniformea! Bai, superbateko alkate jarriko nauk, eta kajako diruak atzako izkiatu. Modan xok! Eiz? Zer? Entenitzen diat. Txirriri, eskonduko naizela, sinistaraziko zioguk. Eta eskonduko naizen aitzakiarekin, daka, diruak atzako izkiatu. Gara xo basok. Ez zaukeat, Andre Gairik, nobiarik ez zaukeat. Txe. Lortuko bidak? Orduan, nobiarik lortu behar baidak, izan dadila ederra, dotorea, garaia eta luzea. Bai, aberatxa. Eta txokolatea gustatzen zaiona. Horri. Hau da maukaixu, eskonduko naiz, diruak ateko jut, eta gainera, txiribitonik lortuko itan Andre Gai ederra. Birri! Baina. Zer dala eta honelako dotorezia, motel? Badakik ni edozein gauza jantzita, ba, moñon hauk. Motel, baina izugarri dotoreago, hau elegantzia. Bai. Zergatik hori? Txirri, sorpresa bat zaukia dira. Sorpresa bat aldu niretzak, ze sorpresa? Diruak behar dizkiat. Herri hori eguneroko gauza da. Ez, baina, honetan desberdina duk. Diruak behar dizkiat, eskondo egin naizelako. Eskondo egin behar duela? Bai,
Baina egundoko notizia duk, hori, Mirri? Mirri eskondu! Hau notizia eta... Norekin? Txokolatea gustatu behintzat bai. Jo, ni txirri naiz. Eta nortzarazu? Nola duzu izena? Izena du, txiribibine du. Txiribibine, ze nolako izen polita. Baina, bera jakingo du bere izen esaten, noski? Frantzesa duk. Frantzesa alda txiribibine? Nik ere apuro bat hitz egiten dut, frantzesez. Mademoiselle Chiribibine, je suis vraiment ravi de vous connaître. Alors, vous êtes la nouvelle fiancée à Mirri. Konfiantza gutxiago nire nobiarekin, Frantzesa duk, baina ez dik frantzesa zitzen. Mirri, nola daiteke bera frantzesa izan eta frantzesa zitzen? Ez dakia, tekstia berarekin inoiz zitzen. Takau. Mirri, baina hau lertuko duenik ez... Zer dio Chiribibine? Dio, eskontzeko behar ditugun diruak, ea noiz emango dizkiguan, diruak. Diruak? Bai noski, ez dizkizuet nik ezkontzeko diruak emango, bai noski. Baina, lehen da bizi, Mirri eta Chiribibine, jartzaitezte bata bestearen ondoan. Mirri eta Chiribibine, elkar maite duten gazteen artean, diruak ez, baizik eta maitasunak du garrantzirik handiena. Esaidazue, Chiribibine, maite alduzu Mirri? Maite du. Konfiantza gutxiago, Eta Mirri, maite alduk Chiribibine? Tira, baietz esan beharko bestela akabatuko nau. Eta orduan, zeren zain zaudete bada, elkarri, musu, gozo, bero eta borobil bat emateko? Arazo basau, Nik etzakia frantzesez musurik ematen. Baina musuak berdinak dira hizkuntza guztietan. Ara, nik erakutsiko dizu. Begira, Mirri eta Chiribibine, honela egin beharra dago. Zuek ere, zuek lagun guztiok lagundu, begira. Musua lehen da bizi luze eta borobil jarri beharra dago. Honela, ea denok. Orain elkarri begiratu elkarri, eta musuak luze eta borobil dituzuela, elkartu musuak bata besteak, ja? Tira! Nik lagunduko dizuet Ze uste zenuten Mirri eta Chiribiton, enitzela zuen amarruaz konturatu, ala? Ze uste zenuten eri arpa joko zenidatela, ala? Mirri eta Chiribiton gezurra dirudi, beti zuen ekintza guztia zertarako izango dira, eta neri dirua kentzeko. Ez duzue beste zertan pentsatzen baizik eta litxarreriatan. Txurroak erosteko ituan, diruak. Ta txurroak ez alde dira litxarreriak, Mirri, hori oso gogorra da, ez duzue beste zertan pentsatzen. Txurroak eta litxarreriak eta txurroak. Zuen gogoak ez du beste zer mundu honetan. Beste zer bai, Bai, zer? Kanta eta dantza egitea, esaten guri isugarri uste segu kantan eta dantzan egitea. Hori egia da, Mirri. Mirri eta Chiribitoni oso gogoko zaie kantuan eta dantzan egitea. Eta espezial egiten diago baina, espezial. Eta zuek guztioi ere gogoko zaizkizue kantuak, ezta? Gauza bat egingo dugu. Gure Mirri horren nobioa frantsesa zenez, kantu hau kantatuko dugu. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ese kanta polita! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita dut ere, danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita dut ere, biolina nik jotzen dut.
jotzen dut, baita guk ere. turutanik jotzen dut. Mirri! Benetan onak zarete bai kantuan eta dantzan. Baina, ez dakit konturat bai zen, Mirri, ire arrakasta ez dela nahikoa gure lagun guztien artean. Eta hori badaki zergatik? Esango diat, serio, Mirri. Ire hileen itxura, ire kiskurra hoiek, modaz paseak daude. Ojo, nire irekizkurrak modaz pasea daudela? Nork esan du baietz? Denek esan duten, Mirri. Zuek denok inbidia hause, badaki hause bat, ni top model nauke, top model. Minimo puti etxekoa, ma. Puti edo minimo, entzun mesedez, Mirri. Ire kiskurrak egiten esaten diat, modaz paseak daude, baina txirrik ire arazo guztietarako beti badu irtenbiderik, ezta? Esango diat ba, nire azken asmazioak ire soluzioak izango dira. Ikusi ondo. Hemen duzuen nire azken asmazio, nire azken makina. Orrazkile bionikoa. Orrazkile bionikoa, wow. Eta txirri, honek zeiten du ba? Hortxe! Polita, Eta zer egiten du honek? Esango diat, nire orrazkile bionikoaren barnean sartzen den pertsona horrek nahi duen itxura jasotzen du makinagandik. Adibidez, zein nahi du ala ez dakit nolako orrazkera, niri esan, eta nire orrazkile bionikoak itxura hori emango dik. Bat ere ordaindu gabe? Doain motel, debalde lagunen artean. Aixa txirri. Zer? Orduan badaki nolako itxura gustatuko litzaidake? Nolakoa esan? Gustatuko litzaidake, hola zerbait korajetsua. Korajetsua. Indartsua. Balientria. Esautzen alduzue Schwarzenegger. Schwarzenegger. Hola, Euskal Schwarzenegger. Mirri. Mirri ulertu diat. Oldartsua, indartsua, korajetsua, Mirri. Sarradi makina barnera eta bere itxura lortuko du. Mirri! Hori da. Sartu barnera, Mirri. Zertuko naiz makina barren? Ez zaite segerda? Seguro. Esan du, oldartsua, indartsua, kementsua, balientria, Mirri, ezta? Ea ba, orrazkile bionikoa martxan. Eta... nahiko eragin dugu. Ea zer gertatzen den orain? Korajetsu nao! Indartsu! Mirri fenomenoago motel, indartsua, kementsua, Mirri benetako aiz. Ikustak horrek ire burua ispiluan. Txirri, mesedez, baina hau deskalabra duk. Etzia balio horrazke honek, etzia balio. Korajetsua duk, Mirri? Indartsua? Bikingo bat ematen dira. Honekin bakarrik ligatu zezakiak txekorrekin sokamuturran, ez dira. Mirri, baina nolako tankera behar duk ba orduan? Bestelako horrazkera nahi du, Ea, esaita ba nolakoa? Etzakiat, freskoagoa, naturalagoa. Ekologikoa. Greenpeace. Tira ba, freskoa, naturala, ekologikoa, not hartua dago, Mirri. Sarradi barnera. Zer dugu naiz, ezta? Seguru,
Ekologikoa, Bai. Esan du, naturala, freskoa, ekologikoa, Greenpeace, esan du. Tira ba. Makina martxan. Aha. Eragin ondo. Aikoa. Ea txaloka nirekin. Hori da. Hey. Mirri, freskoa, naturala, ekologikoa, Bai. Greenpeace utxa, motel! Bai, gustatzeko moduan nago? Ja. Ikustak gire burua ispiluan. Txirri, mesedez, bai, ezin eskualuk, impiusiblea da. Baina, txirri, mesedez, la Valencianeta ematen dira la Valencianeta. Baina, mirri, baina naturalago, ekologikoa eta freskoa. Akabo raskile binekoak eta kontoiek. Nire betiko hilek iskurrak nahi dizkiet eta akabo. Baina, mirri, baina nola itzulikoa izire lehengo era itxusi hortara? Nire betiko hilek iskurrak eta akabo. Tira ba, sarradi berriro ere, baina lastima, motel. Nire betiko hilek iskurrak. Aizue, ez didazue esango etzegoela bikain ez da? Ze piurak izan dituen ez da? Orain lehengora itzuri nahi badu, beste aldera eragin beharko dugu makina. Aizue, badakizue nik hau ez dudala inoiz egin, eta ezpain nago ziur zeraterako den hemendik, beraz, banoa eta hor konpon, Mari Anton. Beti bezain potolo, barkatu, konprobazio txiki bat egin beharra dukat, bere alako batean. Wow, precioso. Jupi, ze? Hori zer den? Hau zera du, txirri babu horrek egindako eskeneko. Honi ere esartuko dio ziria, Txirri dibiton, hori baldegi zer, Mirrik egindako askeneko asmazioa. Jatetxe zibernetikoa. Hor sartzen balin baiz, bat ere ordaindu gabe, guztiz doain, guztiz, nahi duan emangotik, jateko. Bai, makaiuk esela nahi duela, patata tortilla boka joan nahi duela, urda espiko nahi duela, gazte nahi duela, dena bat ere ordaindu gabe. Nahi? Sartu, nirea de... Hau ere, hau ikusteko aizen Txibitonek hemen daukatxe ordena, ziuraski hemen dikateako zaio. Tira, emango diot. Bakizu zer ingo dudan gainera, barregarriago ateratzeko, arrazio bikoitza emango diot. Badakin nionek sartu dut eta, arrazio bikoitza. Hirukoitza. Nolako Txibiton atakoen. Txibiton nahi duanean atera. Badakidala honek sartu dudala. Txibiton ateratzeko. Aixue, ez zitzaioen segertatuko, ez da? Gauza bat. Zerbait gertatzen bazaio, zuek ez dakizu eserez. Inor galdetzen badu segertatu zain Txibitoni, mirrik ez du eserein, nik ez daka kulparik, Txibiton, Txiribiton! Entzuna duzu, Ai, ama, txopiskate. Txiribiton! Ai. Txiribiton!
alarma, kontuz, txibiton potolo elefante bada, baina lagundu behar duen laguna da, marruan noa txibiton lagunduko, txibiton! Gustatzen, Aiza. Moderno nire horrezkera, Ez dirak esango, itxura hon nire makinatik atera duala. Bai, jauna! Moderno, Eta zuek orain inbiditan, ez da? Bai, motel. Karkamala txaretelako! Niri ere gustatuko litzaidake olako itxura izatea, mirri. Nahi, hipopotamo modernoa izan nahi, Bai. Tira ba, sartu makinan eta nik edagingo dio, Sartuko gera biok, Bai! Sartuko gera txiribitonetari? Bai, guazen bat txiribiton. Eta nik edagingo dio makinari, bi hauek modernizatzeko. Hoixe! Epa! Eta badakizu zer egingo dugun bitartean? Modizatzen bitartean? Badakizue? Kanta moderno bat egin. Txirri mirri eta txiribitonen kanta deno xutik eta dantza! Txirrita, mirrita, txiriton. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, txiribitero. Xanti, txiribiton. Txingonak zue txirri, jakin zuta hon. Besteak mirrita txiribiton. Xanti, txiribitero. Xanti, txiribiton. Txingonak zuzazue nire izena. Nirrita munduko guapoena. Xanti, txiribitero. Xanti, txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, txiribitero. Xanti, txiribiton. Xanti, txiribitero. Xanti, txiribiton. Tximpon. Zuek inoiz entzun alduzue animalia edo piztia bihurtzen diren pertsonak badirela? Gizon otxo, hartz emakume eta honelakoak. Eta pantera beltzari buruz inoiz zerbait entzun alduzue? Ez da ez, oso xamurra, honen istorioa.
Txibiton, neukartuko dira telefonoa. Nola izango da, iritzat, nola izango da, hitz egiten ez dakik eta. Iritzat izango da, seguro. Txiribiton, ez alduzue telefonoa entzuten? Ke? Orain nola jakingo dugun horari zen guri deika, Zergatik ez duzu lehenago hartu? Eta zergatik ez du lehenago hartu? Da piura horrekin gainera. Xelera izango. Niri eta Txiribiton, ni komunean nengoen margoketa lanak egiten ari naizelako. Txiribiton arraixoi! Azkeneko moda izue kakamoko orduak pintatzen. Niri eta Txiribiton komunean nengoen garbiketan pintzelekin, ulertzen? Noizki, hori berriagoa da oraindik. Paperaz garbitu beharrean, pintzelekin garbitzen. Kili, emango. Niri eta Txiribiton zuek txatxuak izateaz gain txepelutxak zarete ala zer. Eta pailazoak ere bagaituk. Niri eta Txiribiton komunean ari nintzen, pintzelak garbitzen, kuadro bat, erretratu bat bukatu berri dudalako. Eta ni gauzak bukatzen ditudanean, txukun eta garbi usten ditut beti. Ara, jaun Andreak zuekin, mondongini maizua. Mirri eta Txiribiton, begira ondo zenolako erretratu zoragarria egin dudan. Telefonoa, Mirri eta Txiribiton. Telefonoa, oraingoan. Zaudete, nik hartuko dut badezpadere. Kaixo, bai? Alo? Txirri, erretratu gilearen etxea alda? Oitzi, txika. Bai, neu naiz, eta nortzerazu? Porru patateneko markesa naiz. Bukatu alduzu nire erretratua? Bai, Markesa, bukatu berri dut. Noiz etorriko zera kuadroaren bila? Gaur bertan? Mirri eta Txiribiton entzun duzuen porru patateneko Markesa zen! Txirri, orduan, hor pintatu duan atzori, porru patateneko markesa dut. Bai, porru patateneko Markesa da, bera? Izatenian neurokolkorako patata horpeia zeukala. Mirri eta Txiribiton ze txepelak zareten, porru patateneko Markesa da, inoiz ezagutu duzuen emakumerik xarmante eta zoragarriena. Eta, Mirri eta txorakeririk ez egin, Mirri eta Txiribiton. Gauza bat, gure etxera etorriko denez kuadroaren bila, ospatzeko afari bat egingo dugu. Konforme. Horrekin konforme. Beraz, zaudete, hau beti bezala zerrikeri bat egina daukazuen Mirri eta Txiribiton. Beraz, etxe guztia jaso, behar bezala ipini, eta nik janariak ero ekarriko ditut dendatik, zuek gero afaria egiteko. Bai, konforme. Tira, hau dena txukun jarri, ni dendera nota, gero arte. Txibiton, txukuntzeko traste egin garri. Egi? Aixu. Nolako okurrentzia etorri zaidan burura. Bromatxo bat egingo dio, Txirri, ikusiko duzu, etxun pizket. Ez dakizuela, zer dudan hemen? Badakizue zer dudan hemen? Gauero nere onduan, jartzen dudan txerritxo arlo egiteko honekin gozo. Eta Txirrik Markesaren erretratua estalita utzi duenez, jak, horren ordez, txerritxo arrerko dut. Ondo estalita, eta hau gorda ingo dut. Aixue, Markesa etortzen denean, oi Txirri jauna, nire erretratoa. Bai, Markesa, hemen duzu, plasta, txerria. Eta orain disimulatzeko, hau dena pizka txukunduin beharko dut, Ez dago deretxorik, arrazoi dut Txirrik. Etxe osoa dago, narraskeria osoa, begira. Txiribitonen kaltzontzilloak, hemen erdian, kaltzontzilloa baino gehiago, tienda kanpaina bat dute. Eta beste kaltzontzilloak, xikin gainera, nor jarri ditu hemen, M-I-R, obez izaten noen adi. Eta hau? Bagizue zer deno? Bagizue? Txiribitone goize, no? Kafesne hartzeko erabiltzen duen katilua. Mira, kasko bolito. Kopelaz, super bateko fokoa nola deni, foko bat heroiz eitemen.
Txue. Badaki foko batero dela, mantxo. Asai, Ai, Txiribiton, ematen duk Michael Jackson. Txiribiton, hau txukuntzeko, lanak banatu egin berreira, beraz. Egingo dugu, lan banaketa. Izango ez borroia eta ni nausia. Ez? Konporme. Denok ikus desazuen, garbi. Hemen demokrazia dagoela, zosketa ingo dugu, Zosketa, ean orden morroia, eta nor nagusia. Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipiton, Martin Chapaton, Cascabela, Trompeta, Lau, Kili, Kon, Txiribiton ito getu zaio. Tira, lasai. Berri zaingo dut, garbi, ikus desizuen, tranparik ez dagoela. Kamorben? Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipiton, Martin Chapaton, Cascabela, Trompeta, Lau, Kili, Kon, Txiribiton ito getu zaio. Garbia, korrupziorik gabe. Txiribiton, igidena txukundu eta nik txusenduko diat. Lan gogorra dira zuendariarenak, Periodikoa irakurri eta horrela. Ja. Txiribiton. Torna, behi. Behira zei jartzen duen, egunkarian zei jartzen duen, Ondo behira. Bartarra txaldean, iluntze aldera, superbateko egoitzaren inguruetan, mamu beltza handi bat ikusi zuten, pantera baten itxura zeukan, eta ikusi zuten guztiek, beldurtuta geratu ziren. Txiribiton, gauza bat esango diet. Gauza hauek beti izaten dira, ipuñak, gezurrak, eta gainera mirri hemen dagoelarik, ez da bat ere, sustorik izan behar. Kompromen? Egi bat. Dena txukundu. Txiribiton, hemengo parte ere txukundu zak mesedez. Ea, mamu beltzaren kontu horiek. Parregarria. Zer aurkitu duk, Txiribiton? Odolki bat aurkitu du. Mamua! Txiribiton, hartu zerbait, eta gaska, buruan jo. Txiribiton, nik bat bita iru esatean, Bat, bi, eta iru, orain! Txiribiton, babua! Buruan jotzeko, baina mamua ez ni jotzeko! No sartu da. Ez ikusi, Isili. Txiribiton, nik bat biteiru esatean, disimuluan, ez gaitzala ikusi. Txiribiton, bat, bi, eta iru, orain korrika, Txiribiton, bat, bi, eta iru. Ez dago esen? Bai, espian zertu da. Txiribiton. Nik esatean, Bat, bi, eta 14. Orain! Korri! Mirrita Txiribiton, zenolako afari egingo dugu, begira. Beha zaingo dolpiako egin berria, lara jakne...
Oh, Mirri eta Txiribiton, baina ez duzu deus ere txukundu. Azkenean nik egin beharko dut betiko lana, Ara, eta kuadroa ere ez dago bere lekuan. Seguru, inozo pare honek, izkutatu egin didatela. Zer? Zaudete, armairuan. Arrazo izen duten, eta nik ere banuen, bai, susmoa. Baina, nola utzi daiteke honelako kuadro zoragarri bat armairuan gordeta? Ez, kuadroak bere lekuan egon behar du, denon begibistan. Ta zuek biok, Mirri eta Txiribiton, ze, maiazpian, maiari motorra konpontzen, ala? Tira, jeiki hortik, siesta egiteko asmotan. Orain erakutsiko dizuet nik, nire iratzargailu japoniar berria. Txiribiton, jeiki! Mirri, jeiki! Tira, nahiko lo egin alduzu edo, zer? Nolako gaztakoa da, nolako ipurdikoa. Begira, Mirri eta Txiribiton, zekarri duten apaltzeko. Txiri, baldak esekatu duten. Mamu beltza hundi bat etorri du, eta erasan etxego. Bai, baina eskerrak, balientria garen, eta aurre ditxeu, aurre, eta ez dakiu segertatu. Eta horregatik, zuek, edo mamurren beldurretan, nire kuadroa hartu eta armairu barnean gorde duzu, ez da? Non dago nire txopiskat? Hor dago Txiribiton, baina ez zegoen hor baizik eta armairuan gordeta. Nor kartu du nire txerritxoaren kuadroa? Nire txerritxoaren berririk etzekin, nik txerritxorik ez dut ikusi. Baizik eta nire armairu barnean kuadroa. Tira, Mirri eta Txiribiton, zaudete. Ez duzue deus erekin, beraz, Mirri, hartu janariak, junzu kaldera eta egin afari bikain bat, Markez etortzen denerako. Ikusko. Txiribiton, gu biok hau txukuntzen hasiko batu, beraz, Igmaia jarri eta nik jaso beharko azkenean dena. Ze nolako zatarrak zareten, Mirri eta Txiribiton. Nik jaso behar dana beti, bestela ze pentsatuko du Markezak. Txiribiton, baina noiztik garbitzen dira platerak lurra garbitzekoarekin, meserez, ez adizikina izan. Beste zerbaitekin garbitu, Txiribiton. Ara, telefonoa. Hago, nik hartuko diateta. Bai, izan? Txirri erretratu gilearen etxe alda? Bai, nortzeraz du? Pantera beltza! Oraintxe, kuadroa lapurtu dizuna. Kontxo, orain ulertzen dut nik Mirriren txerritxoen zera. Bai, aizu, eta kuadroa eraman duzu. Eta kuadroa zera, zure itxurakoa alda kuadroan ezaltzen dira? Baina hau, txerri baten irudia da! Beraz, zu bezalako xea? Ikusiko dugun orden parre egiten duen azkena! Markesaren erretratua, nirea izango da! Pantera beltza! Tira! Beraz, berak lapurtu du kuadroa? Bere kaltetan txerriak eraman dituta. Tira! Epa, Txirri, iritsi ala Markesa Xikiño xori? Begira, Mirri, gauza bat esango diat. Markesa Markesa esan dizuet lehen ere, Mirri, zoragarria da emakume hori, eta ez zuek esaten duzuen tankerakoa? Txirri, mesedez, deklarazia gehiago Markesa hori, enamoratu inalaiz, seguru trapuzar txikin batek, baina simur gehiago dituela. Tira, iritsi alda Markesa Xikiño xori. Aizu pirindolo, nien aiz Xikiño xo. Aizu, Xikiño xo, nien aiz pirindolo. Tira, Mirri, Txiribiton, agurtu Markesa behar bezala. Ui, Markesa. Hori da. Aizu, sualtzara, porru batatareko Markesa. Bai, neu naiz. Ni naiz, txoizu mapronako kontea. Eta potolori, saltxitxe Frankfurreko dukea. Eta babu arpegi daukan hori, tripakailuneko Txirri. Kaixo, Txirri. Bukatu alduzu nire retratua, non da? Begira, Markesa, hemen duzu zure aurrean. Gustatzen, polita? Zoragarria da! Markesa, gauza bat pentsatu dugu gainera, begira. Gure etxera etorri zarenez, ospatzeko afari bat egingo dugu. Afari bat? Bai.
Beno, bai, zuekin afalduko dut, baina Tira, Mirri, sukaldera, azkar, biskor. Zer duzu, Markesa? ez dakit, enago bat ere ondo. Zaude ondo, zer Txorabioa, Ah, buruko mina. Nahi duzu, botikaren batek hartzea? Txirrimizina beharko nuke. Txirrimizina, tira, begira, txiribitoan, ni botikategira nora berain, Markesaren txirrimizina ekartzera. Bitartean, behar bezala zain zakik, Markesa. Markesa, ziztu bizian naiz berriro etxean. Laster arte. Lasai, hemen izango nahi. Aperitiboa prest dago! Xuxu, honekin beti pikatzen du. Txiribiton! Aperitiboa prest dago! Txiribiton! Ai! Txiribiton! Ire asabazarren zukua hemen xabok! Dastatuztak! Ai! Ire aitona monak! Txiribiton! Jangaitzak ire arrazaren, txerri arrazaren zukua hemen daukak! Txiribiton! Txurrupatu egintzak! Txiribiton, bat, txiribiton, bi, txiribiton, hiru, Erotu egin altzarete, beti bikatzen du. txirriri esango diot. Esa eguzu, gure esego importa. Aurri xatearen. Mirri maitea, eta txiribiton oso maitea. Irrikitan nago kalean. Kaleko argitan nire kuadroa ikusteko? Kaleko argitan ikusen ezu kuadroa? Bai. Soaz. Txiribiton, lagundu xak. Ezak! Bere ala, itzuliko naiz. Xoxe. Erretratua nirea da. Xue. Txiribiton, badaki nolakoak diren aristokrata hauek. Beraiek arre esaten dutenean, denok arre esaten nahi dute. Berek so esaten dutenean, denek so egiten nahi dute. Babu, galantak. Hoitxe bai. Mirri eta txiribiton, baina nola utzi zenezakete Markesa gure etxeko eskainera horiek bakarrik jaisten eta gainera kuadroa azkargatuta. Tira, behar laguntzea besterik ez denuten. Markesa, jarri mesedez. Berak etxean du hori zen eixu edata, babu horrek. Markesa, zure txirrimizina. Oh, Ena mil izaztu. esker, Tira, mil esker. Mirri, sukaldera, lehen bailen. Ipso facto! Beraz, bitartean, jarri eta hasiko gara afaltzen. Baina, txiribiton, burutik egin alago edo zer. Honena, aldegita izango da. Ez, Markesa, baina begira, horrein afaria dugu. Nire retratu eramango dut eta urrengo astean ordainduko dizut. Baina, Markesa... Libanoa! Baina, Markesa... Libanoa! Nora doa gure Markesa xoragarria, mirrik egindako sopa supergozoa probatu gabe. Nire izeba Julianaren errezeta. Beno. Mirrik Sopa sopa prestatzen probatuko duenean, Markesa. sopa jaten da, eta gabo. Sopa probatuko dugu. Jarri. Ikusiko duzue. Hau, nolako errezeta goxoa denetarik dauka. Olioa, ospina, gatza, ura, eta tropiezoak ere baditugu, tropiezoak. Txiribiton, servitu Markesari. Bero xamarra izanen da. Txiribiton, tropiezo bat beste jarri jok. Tropiezo bai. Hori. Baina, hau zer da? Tropiezoa, arratoi bat gustu emateko, extarbuz bat jo. Mirri, arratoi txiribiton, txiki baina, batekin? burutik eginak altzaudete. Baina oso gustu ematen dio, benetan? Markesa! Seguru? Konortea galdu du gainera. Mirri, meserez, baina... Zoroturik zaudete zue biok, tira, ustak hori hor. Orain medikoaren gana joan berra daukagu, konortea galduta dagota. Beraz, Mirri, medikoaren etxera joan, ni medikoaren konsultategira joango naiz. Bitartean txiribiton, zaindu Markesa. Guazen, bizkor! Mirri!
pantera beltza. Txiribiton, badaki. Zendagiaren etxen, inoretzauk. Pentsatzen nian, ordu hauetan. Eta konsultan ere ez zegoen, eski. Kasu pixko bat egin, Txirri! Txirri! Txiribiton, seko xabok? Seko xabok? Eta kuadroa desagertu egin da? Baita markesean, Egia da. Baina, Txirri! Zer? Hemen hor bat zeok idatzita. Oh, zure kuadroa oso ederra da, Txirri, eta zure zopa ezin hobea. Eskerrak guztiagatik. Pantera beltza. Pantera... Baxaki eskertaten, Txirri! Pantera beltza etorri huk, Txiribitoni, kaskateko amasiok, eta gero, zopa guztia jandik, eta gainera, kuadroa lapurtudik, eta markesa egindik, baitu sekuestratu, gero dirua eskatzeko. Seguru, bai. Enego Asmatu dala. Zaudete. Esaidazuen meserez, aizue. Pantera beltza eta markesa hori ezaltzian persona bera. Pantera beltza eta markesa persona bera ziren. Eta nik naskagarri horren zopa goxoa prestatu. Nire izaga Julian ez bat, eske dena lehiotik bera botatzeko gogu ematen dik. Dena lehiotik bera botatzeko gogu ematen dik. Ara. Kontxo, gure porru patata. Barkatu, eneukan dirurik. Eta orduan zergatik eskatu zenidan kuadro bat egiteko, Nik zure retratua nahi nuen. Hain artista haundia zara. Aixu, porru patata. Gaizto aixatiaz gainera, tonto eta miopea, Barkatu. Txibiton, ez dugu barkatuko. Haundia. Badakizu ez egingo dugun? Mesedez, hemen sartuko. Ez, barruan ez. Bai, barruan gainera. Badakizu ez egingo dugun? Badakizu ez du ba pantera izen nahi? Guk badugu Afrikan adiskide handi bat, Tarzan izenekoa. Dijoala egazkinez Afrikara, eta han ikasiko du benetako pantera izaten angoian eta lehoi eta suge handien artean. Mir, begira, hago Txiribiton, begira. Egazkinez biali. Ez zarete konturatu Markesak zenolako sentsibilitatea azaldu duen artearekiko eta artistekiko. Begira, emakume hori ona zen, beraz, barkatu egin behar dugu. Txirri, ez diegu barkatuko. Bai, barkatu egingo dugu. Txirri, ez diegu barkatuko. Bai. Badutide, entzun. Badakizu ez egingo dugun? Egingo dugu, erreferendum musikala. Kantu bat badugu, bai ez esaten duena. Orduan, barkatzearen alde xaudetenak, kantatu denok, bai. Nirekin. Ez barkatzearen alde xaudetenak, esan, ez, bai, ez. Ez esan, Tira ba. Ea ba. Kantuz denok, bai, ez. Erreferendum musikala. Bai, barkatu pantera, lapurri txura du, baina zintzoa da bera. Ez izan nortera, zintzoa izateko pasazaio aukera. Bai, esaten da errez, barkatzen duzuela esan denok mesedez. Ez, da inola ere, ez dugu barkatuko esazuetenok ez. Baiezkoak irabazi du! Begira! Gauza bat, aitortu behar dira, Txirri. Hemen
politikan bezala gertatzen da. Erreferendumak ez du eser garbirik uste. Mirri, gauza bat egin beharra daukagu, hau erabaki beharra dago. Beraz, zuek Tartzani bidali nahi zenioten pantera beltza. Horixe, Afrikan ikasi xala pantera esaten. Onar ezazue bada, Tartzanek berak ematea erabakia. Barkatuko dugun, hori ala bai. ez. Hori bai, bai. Ados? Bai. Zaudete. Bueno, ekarri, espere. Tartzani dituko diogu gure aparailu. Prefijoa esastu. Bederatzi? Beratzi zazpilau, koma zazpi. Hori da. Tartzan, kaixo, txirri mirri eta txiribiton gara eta superbateko lagunekin gaude. Tartzan, zer modusan? Tartzan, arazo bat dugu. Pantera beltza izeneko emakume lapur bat izan dugu eta harrapatu egin dugu. Ni nire honek diot barkatu egin behar dugula, baina mirri eta txiribitonek diote, ez zura egana bidali eta zigortzeko. Tartzan, meserez erabakia zuk eman, barkatu ala ez, baina meserez argi eta garbi esaiguzu. Tartzan. Mila esker Tartzan eta aurrengo bat arte, agur! Kontxo, argi eta garbi precisamente. Mirri, argi eta garbi esan dut Tartzanek. Zuek ulertu alduzue? Esango dizue, ara. Pasatako eguberrietan, pasatako gabonetan, Tartzanek opari batzuk bidali zizkigun Afrikatik, ez da? Bai, Afrikako souvenirs batzuk. Bai, Afrikako... Oroigarri batzuk. Oroigarriak. Berak esan du, txiribitonek erabili ditzala, panteraren inguruan erabili ditzala, eta gerokoak. Txiribitonek erabili ditzana? Bai. Afrikako magia beltzori izango da hor. Ikus dezagun, zer egiten duen txiribitonek horrekin. Eta orain zer, txirri? Orain, zabaldu kutxa, egazik gertatzen den? Txio bihurtu da! Yupi! Txintxorieta! Aitxue, hau ospatu beharra do! Gaur ere honik atera gera gure pasadizonetetik. Beraz, ospatzeko gauzik zuzenena eta egokiena, kantu bat egitea. Badakitxe kantu ingen etxaken, Pantera beltzorrek hainbeste gezur esan duenez, gure gezur kantatuak ingen itzaken. Zar! Horixe! Zizar, notizia dakar. Zizar, soñuta zalapa. Zizar, eguzkia, berde jarri dela da. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori luklukainka. Zizar, notizia dakar. Zizar, soñuta zalapa. Zizar, eguzkia, berde jarri dela da. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojak bozikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika gora! Ai, mutila, hori dudukainka. Zizar, notizia dakar. Zizar, soñuta zalapa. Zizar, eguzkia, berde jarri dela da.
batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat,